Kaixo, gaur multiplo komunetako txikiena azalduko dizuet. MKT, bai? Beraz, gauza oso garrantzitsu bat da jakitea zeintzuk aukeratu behar ditugu, bai? Zeintzuk aukeratu behar ditugu. Eta da, zenbaki berdinetatik berretzaile handiena duenak eta zenbaki desberdin guztiak. Hau ikasi behar da. Bai? Orain praktikan jartzen dugunean, jakingo duzu, hobeto ulertuko duzu hau. Bai? Beraz, hasten gara, lehenengo pausua da, zenbakiak deskonposatzea zenbaki lehenetan. Bai? Beraz, 30 eta 40 deskonposatu egingo ditu. Hastera goaz. Zati bi egin aldut? Bai. 15 zati bi egin aldut? Ez. Zati 3? Bai. Eta zati 5? Bai. 40 zati bi egin aldut? Bai. Zati bi egin aldut? Bai. 10 egin aldut zati bi? 5, zati 5, bat. Bai? Orain idatziko dugu, 30 dela bi bider 3 bider 5, eta 40 bi berriro bider 5. Bai? A ber, orain, MKTen zeintzuk aukeratuko ditugu? Zenbaki berdinetatik berretzaile handiena duenak. A ber, zeintzuk dira zenbaki berdinak? 2 eta 2 berdinak dira, eta 5 eta 5 berdinak dira, ezta? Orduan, zein da berretzaile handiena duena 2 eta 2 berriro artean? 2 berri, beraz, 2 berri. Eta 5 eta 5 artean, biak dira berdinak, beraz, edozein, bai? Hau edo hau, nahi duzuena. Euretako bat. Bale, jarraitzen dugu, zergaitik, ez du amaitu, zebe bai hartu behar ditugu, zenbaki desberdin guztiak. Zein da desberdina? Ia urdinez jarriko dut. Desberdina 3 da bai, eta hor, bidertzen joan behar da bai. Bai? Orduan, zenba da hau? 8. 2 berriro da, 2 bider 2 lau, bider 2 8, bai? Bider 5, biderri, bai? Eta hau da, 120. Bai? MKT, 120.